sea igual o algo o qué. No sé, ¿eh? Bueno, Sánchez nos va. ya, ahora cuando termine el último de ya pues sí, Así también cuando irías a la casa no le ves. Sí, con Sara en medio, ven aquí. Yo en el medio, ¿cómo voy a ir, mujer? Aitor en el medio. Doctores. Hoy me quedo en casa. No creo. No sé qué decir. Casi que hay, pero ella estaba con que se llama mamá compramos casi. A la hora de la no lo vimos. No lo vimos. La mítica que decía hace unos poquitos años. Auditoriak sindikako joangainaren jaitako italianetara. Agurrero bat, batez ere dantzatalei. Gaur goaz hemendik gozonak konezek dira. Agurra dantzatalea algortatik. Hemendik dantzatalea gerietik. Ramon dantzatalea astragotik eta dantzatalea hasien emango dutxego agerraldiari guztiok batera agintariena dantzatuz. Ostean, gure lehendakari Alberto Aurre Zapaterori omenaldi sentitua ingura dutxego. Jota bat dantzatuko dago Txemak, Gorantzaileak dantzataletik eta Isonek Lainamendi dantzataletik. Jarraian, agurra egingo dutxago, eta denok parte hartzea gurako genuke. Berari gustatzen zitzaion bezala egingo dugu, mundu guztia dantzatuz.
bai hemen eta bai Derion Gainamendi taldearekin. Beti zure betiko irribarrearekin, eta gutxien espero zenuenean, kantuak improvisatuz bertsolari moduan. Aurrek, eskerrak eman gura dutxuguz, zure denboraren zati handi bat gugaz partekatzearen, zure postasunarekin kutsatuz eta egoten jakiteagaitik. Eskerrik asko lehendakari gaur.
Gorantzaile eta dantzataldeko nagusiek eskainiko esku ekitari labur bat. Gatxeta buria eta luzaileko mazurka.
Ponte más en medio, saca la mía. Va.